Beste pilota garbi bat, are garbiagoa. Eta Jokinek eramaterik ez du izan. Lehen ere ikusi izan ditu galantak, baina hau ere alaxe da ba. Lehenengo galduta naiz bik irabazi zure esku ez dago. Emaitza gehiago aldeko behar jezu, eta bueno. Lehen urte ondo da zitzaite, baina urtero ez da ondo da. Presiopean ere ez dauka aurkaririk Jokin Altuna 7 aldiz iritsi da azken jardunaldia bakarka irabazteko premian eta ez du inoiz hutsik egin. Egunen baten igual bukatuko. Nik uste hobeala berez lanak aurritik egin, bueno, askotan ez tokatzen. Azkeneko partiota hilala bizi iristea, bueno, ez da partio hobeko jokatzen emakin behar dut aldeko dut. Erregulartasunaren eredu Jokin Altunak 8. final aurrekoa jokatuko du buruz buru 6. jarraian. Zaioa esan zuen final erdita, eta bueno, lan hain da, gortuet, eta guain, beste diaztezko finale dira esatzen. Buruz buru 2. txapela jantzeko Unai Lasori irabazilea izan zion iaz finalean, aurten Bizkarretakoa gainditu beharko du finala bera jokatzeko. Hemen denak ikerragarri jokatzeko eta finala sartzea izango da, meretu dut finalista.